Kaixo txoriene, hemen gaude, arratzaldeon, eta gaur, errezeta klasikoen eguna da, eta nik ekarri dizue. Sapoa Amerikarrera eta Patrizia ekarri digu? Sapoa Amerikarra 2.0. Eta nola ez duz aurreratuko? Ez dut aurreratuko, gero ikusiko da. Badakizu, ez da la Amerikarra errezeta hau? Ez da Amerikarra, nungu da baina. Sukaldari frantses bat, antza Ameriketan lanean egon zala eta handik etorri zan, eta egun batean lagun batzuen dako, zeukan zer prestatu eta abakanto batzu zeuzkanan, tomate pixka bat, patxarra zeukan, eta, nazi zuen hortik dena kipula pixkatekin eta horren besteko emaitza ona lortu zuen, zein hortik aurrera, Amerikar saltza asmatu zen, eta gaur gure sukaldera etorri da, eta zuei prestatuko izugu hemendik, Euskal Sukaldaritzan hainbat eta hainbat jatetxetan saldu izan duten errezeta zoragarria. Lehenko arrein salda bat ingo du, beste lapiko batean, tipula azenarioa eta baratxuria serra finetan moztu, hoiek erregosten jarriko ditu, eta bitartean otarrinskak zurituko ditu. Barazkiak erregosi zaizkigunean, tomatea eta tomate konzentratu bertara bota, utzi pixkat erregosten, irina gehitu, eta jarraian ingo diguna horra botako du patxarra, ardo zuria, hauen lurruntzen utzi, eta gero buruak eta gorputzak botako ditugu ona, 20 minutu utzi irakiten, birrindu eta Amerikar saltza eginda izango du. Sapoa zerrata moztu, lapiko batean gorrituko dugu otarraizken gorputzak horra botako ditugu, hoiek ere gorritu, patxarrarekin flanbeatu, eta saltza Amerikarra gainetik bota, eta listo. Naiz eta pauso asko izen, gero errez-erreza da ikusiko zuen prozesua. Nik, ez duten egiten behitxu, ez dakite, txartu egongo dan edo ez, nik arraina eta otarrainxak gero plantxatik edo ez ditxu pasatzen. Nik saltzera botatzea ditxut, olan, eta horren saltziakin, egozi bera bakar, egozi ditxut. Da holan, niri holan gustatzen jatu, nik gorritu bat ematen diet, eta bitu, patxarra nahi eta nahi ez, errezeta honetan egon inberdo. Txoin, zigor. Lehengo erakutzi zu, itxasaporik kamarai ikusteko jendiak, zelako zatarra dan, zelako hau haundixa daukan, hori, zatarra politxa ez da. Hombre, hori da zu egunen espinuan etzalako ikusten, maja, baina nahi dut esan... Osa, honek izabiz konparaten niri? Jarri hemen grafismo argazki bat. Hori, eta hau ez tira berdina, betxo, Viteli, behiratu arpegi. Bueno, bai. Oso politxa ez da, baina ez da gizu ze joko... Ni behenaz oso politxa, baina hainbeste, hain zatarra be... Gurasuei, ze joku ematen digun, batez ere, ikusitxuzu nola arrantzatzen duen, nola jaten duen sapoak? Ez, ikusitxut, hori, egoten diela itxasuen sakonian, nolan ez? Bai. Arietan. Hemen dauka antenatxo hau, bai. Eta hemen berez dauka olako bolatxoa moduan, bai. Eta jartzen du bere aurrean, holan, txing, mobitzen, eta arrainak gerturatzen dienean, bai. Bai, holan, metroko aldiz meierreko lehoia moduan, bai. Hortzak kendu dizkiot, honik kendu dizkiot ainak. Irikitzen du haua, eta orduan dauka ahosar bat. Hau da, 140 baino esan da, 160 burua eta 140 gorputza. Sapoa ordaintzen da ondo, baina hemen doa ordaindu duzuenan zati handi bat. Masaiak hauek izango ziren, da masai hauek, sapo asko garbitzen baituzue, hauek arroz txuri bat saltza berdean, masaiekin oso goxua dira, eta hauek saltza berdean oso goxua dira, txal masaia moduan, sapoa berea de baditu, eta sapoa zertako da ona? Salde. Bai, salde itxeko. Normalian ez, sapoa erosten dozunean, oran bat osua, esaten dut, gurosu burua eta da hori gordetzia. Nik kasu honetan bitxu, hemen ekarri dut, gero nire bigarren errezterako, eta nik ekarri dut bakarrik bustana. Ze jaten dana, bustana da, da orduan nik holan erosten dut. Bai. Egoten dira arraindak izetan eta apur bate garez esagoak izaten die pixuen, baina, holan, ja saltzen da bela. Horrekin ja garbituta, ez? Garbituta, bai, holexe. Orduan, hori zuek aukeran, ze batzuk esaten daue, naiz eta igual eskiluan, presioa, erlazioa gutxi hau izan, merki haua dana itxen bozu pixuan, gero, esposo erabili bier, ez da merezi. Zazkenean, erdixa baino gehiago boten bizo. Sapoan buruak eta gustatzen zaizkit gordetzea beti oskailuan, ze egia da, holan, arrain sopa bat eroin behar badut, hori dala gehien ematen duena, eta lehengunean eren egun hitz egiten duen, txipiroia garbitzeko garaian da, guri sapoa ireki garbitzen ere erakutsi ziguten, eta sapoak baduka bere lana, bai, arrandegian garbitzen dizueten momentuan, eta horiek, ez baduzu momentuan erabili behar, gordezazue gero, hoxe. Eta sapo bat nolako haundixe izan leikezenik? Txikitsuak eta holan ikusitxut, baina haundixenak? Nik ikusitxagoa 40 kiloko bat, 40 kiloko sapo bat ikusita daukat.
ahoa zabalduta nire izterra sartu ingo zan barru, seguru? Horrek emoten dago, ez dakitzu, Pinotxon pelikulan balia, horrek ahoa zabaldu da irentzi txensotzen pak. Da hone be, igual, lantzako, ibiliko da. Bai. Eta egia da, bueno, eiztari moduan, jaten da bilenean da, ahoa zea hundia eta ze azkarre, ze mugitzen dan, bere aurretik, amura gerturatzen diren arrainak harrapatzeko. Bale, hemen alde batetik, arrain salda bat eroiten, arrain salda gogoratu, 15-20 minutu irakiten besterik ez du izan behar, eta bestaldetik jarriko ditut erregosten kipula eta zenarioa. Eta nik, bueno, hemen, noiz egin duen, arrain sopa bat egin duen, arrain sopa bat oinarria berdina, nik erabiltzen dut, osai berdina. Kipula, zenarioa, porrua ere bota aldiot, eta ero baratxuria tal batzuk. Enaiz holan erotuko fin mosten, kontutan izan da gero pirrindu imar dugula eta iragazin behar dugula. Ez du zetan ibile behar hor txiki mosten. Lasai, erotu ez aiteztain, Erotu inbizari edo, igual, erotu bidie, arrainde gixetan eta sapoa ondo garbitzen zenik, entzundot espezie batzuk posoitxuak izan leikela, sapo batzuk, orduan ondo garbitzu bideela, jan baino lehen, ze, hor arriskutsuak izan leikela. Gaur egun pentsatu dut, arrainde gixetan eta danak egongo diela. Ondo. Hor, Japonian bakizu dagoela 8 arraia. Bai. Eta hau, bakizu, karnet berezi bat behar duzu arrai hori lantzeko, edo zeinek ezin du. Ze barruko glandula batzuk mosten badizkiozu, eta jate mazu aragi hori, hiliten zara. Baina hiliten zara, bertan, dastatzen zaudela. Momentuan. Ez da oso posoitzua. Oso posoitzua. Eta, gugan, Japonian egon ginenean, merkatuetan eta postuak zeuden, saltzen zutela hori arraia dastatzeko, eta bakizu nola promozionatzen zuten, dastatu eta kontatu ezazu. Nik badazpada, enauen probauko. Igual hori, karnet atara dauen horrek, igual elea dauka, ondiokan, igual praktiketan dauda, ez eta igual ez dut ondo kendu da. Urtero, ez dakiz zenbat hildako egoten dira, baina hildakoak dana dira, ez afizionatuek manipulatzen dutelako arrai hori. Hau da, zu arrantzalea afizionatua zara, arrantzan hori egiten duzu, eta gutxi gora bera kontatu dizuten nola erabili behar dago, nola irek. Bartu eta haunik etxean nik egingo. Jan, zulora. Baina, hain gozua dago arrain hori, merezza... Patri, gu probatu gendun, eta bai... Eta kontatu duzu, kontatzeko zauze, hemen. Hori da, oso fina da, gozua dago, baina horti, ez dakit, nik anjanituen atun gorri batzuk, horre, ez da, zapore gozua guata, hau esan oso fina da. Eta, ez dakit, baina ni egia esan, ninduen erotu esateko moduan, merezi du, honegatik, arrizgatzea be, nik uste zai dala, antza oso kontrolatuta omen daukate, eta ez omen da horren zaila hau garbitzea. Baina, polita zan hori, da, probatu eta kontatu. Probatu genuen, kontatu genuen, eta han, egia da, holan, arrain merkatu gehienetan, saltzen duteala arrai hau, eta gaina hori, sushi moduan, gordinek, fin mosten dute, oso haragi zuria, oso zuria, eta gainera, bizirik egustekoan, bizirik daude, eta momentuan hartzen dituzte, sareakin atara, eta, jendaurrean egiten dute dena. Esperintzi bada, eta polita, egusteko, eta ero dastatzeko, bai, goxua dao, baina nik neuk enuke manipulatuko lako zerbait jakin da, gero... Ez txorienen, ez dugu ekarriko, ez dugu kozinauko, ez dugu probauko, eta, dugu jarraitzuko itxasapuak. Itxasapua oso fina da, dauka saporia, dauka aragisa, dauka bakarrik koipe, 2 gramo, 1 gramoko 2 gramo koipe, eta euska proteina asko, eta niazina moduko B taldeko vitamina pila bat. Berez, da oso ona asalerako, holan, sistema nerviosorako, Txarra da ez, dauzkan arantza guztiak, gorre, azurrak, aguan. Hartzen mozu xolomuak eta holan ondo garbitzen mozu? Horrek, barruan bakarri dauko, erdisa. Bai, horregatik. Orduan, xolomuak ondo talata, ez dutut harrapau bromatazen zela. Bakarra egia da, ez, jendeak holan umeentzako eta beti esaten dut, ez? Sapoa, azkenian bai da lasuk ez da, ez? Aragitsua. Erdiko, bizkarrezurra dauka,
bizkarrezur luzetarau, eta ez dauka inengo beste zur. Orduan, hori, jateko, erresa izateaz parte, goxua da. Eta bada, testura arraia da, baina da gogorraua, ez da? Da trinkua morua. Trinkoagoa da, hori da, Patri, hori da. Niri gustatzen jat. Bai, holan, itxasapo nageta eta itxasapua holan. Itxasapua, egisa esan, nire etxean asko kosinatzen da arrai bada. Ni legunean honitzen, legunean, lehenko gunean bakitzu izan leikela, Juan San Hastian, izan leike, 3 urte, lehenko gunean. Arrantzalea, arrandegia daukan tipoa katalana dela. Eta arek, ez da izapon, ez da izan, ezberdintasuna kukan badaukagu, ezberdintasuna da, zuek hemen ja, arrandegira jute zanean, tripa irekita dauka, eta tripak atera eta garbian ikusten dugu beti, ez? Han, gukan ez du, ez gukan itxita eta saltzen du, eta tripak momentuan kentzen dizkiuta, hori? Han, egunero ekartzen dituztelako zapoak, eta hemengo arrantzaleak igual, egun batero bi itxason egiten dute, orduan, itxasontzian bertan, tripak itxasontzian bertan garbitzen omen ditu. Eta han, egunean bertan, zure aurrean atatzen dizkidutela. Hori bai, ez dira erabiltzen esan, ez hemen. Gibela bai, hau izango zen gibela, eta gibelarekin errezetan bat badao. Egia esan... Horrek zapore fuertia hauzi bien dago, Osa, izan bi dago, ez? Honekin patean nidakite egiten da. Horrek bai egiko dako ipia. Bai. Orduan ningo da, erail. Zeratik ez. Hemen, oin jungo naiz. Buruak eta gorputzak, edo azalak, hemen hartu, garbitzen jungo naiz, eta bestaldetik haragia itziko dut hemen geroko. Eta hau, esan dakoa, jatorrian berez, abakantoatik, langostarekin egiten zan, baina nik beti ezagutu izan dut, holako gambakin, edozein itxaski holan merkexeagoa, boltzikorako errexeagoa dan zerbaitekin egitea. Ni, hau zuritzen noa, poliki-poliki. Nik bakitu zer daitu ostan atentzioa itxasapotik. Niri ere... Zuri bai. Kontako txorietarrei ugaltzeko era zein daukien. Badauz itxasapo emiak eta arrak. Eta arrak izaten die emiak baino 10 aldiz txikixauak. Imaginatzen dozu, Hori, desberdintasuna. Eta orduan, arrak eitxautza emia Isabelian oska sartzen da sabelan barruan, eta hor bilakatzen da parasito bat bezala. Nire lagun bateko bai, olako parasito bat badauketxia. Baina ez. Ez dotza oska Isabelian. Eta orduan... Pagarri parasitoa. Hori da. Eta orduan, emiak ordainketan prest dauenean, ugaltzeko prest dauenean, esperma eskuratzen dau. Beste egiten di esperma, eta handoa bizitzen bere barru. Ez hauztio, holan bilatzaile baten badaula, holan bidixo bat, prozesu hori dana erakusten dauena, eta oso bitxia dala. Nik jarraituko du nire semeei erakusten nola izatzen duen. Hori, prozesu hori agian ez diotera, ez dakit erakutziko dioen. Gehiago izango da beste. Baina, hor badago, manti religiosa delakoa, hor ere, arra nahiko txikiagoa da, eta hor, txortan egiten da, short time, egiten dutenean, gero, emeak jan egiten du... Arra? Arra, bai, jan egiten du. Egixetan da? Egixetan, bai, emeak egiten dute, hartu eta egin beharra bukatutakoan, hartu eta emea kosetuta, zigarro bat erretzera joan beharra, arra jaten du. Baitu. Batzuk, holako gauzak egiten dituzte. Ondo, animaliak... Aizu, ni jarraitzen oskaiura jonda gozea sartzen zen. Ni beti, gozea beti sartzen zen. Kontua da hemen goazela, pixanaka, hau, irakiten hasi behar da, eta irakiten hasten danean, bakizue, gaineko apar txuri hau, kendu ingo diogula. Eta betxu ze dauen hemen. Bai, hori da, antenatxoa. Kontu zaber, atatzen da nagoa, imaginatzen zuen da. Koska ingo hasi zuen? Ez tozta ingo. Jetxingo dut. Osondo. Jetxingo zundik lasai. Jetxingo dut. Ja, holan? Bai, ama beratzi da, harri beratzi. Hortzi. Bale, eta parrak entzen jugunez. Osondo. Eta bitartian daukatzu beste sartakinean, hori salsa amerikarra itxeko, oinarrixa izango zala, tipula, eta arsenarioa eta berakatza. Hemen nahi izan eskero, ni bai etxien noiz baitxien hori ez, tipulatxa edo porrua botatzen. Baita, bai, porrua ni botatzen dugu, bai, Bai. Baina, bueno, hori izaten dizuet. Nahi duzuna, lehune honi zen, Jose Juan Castillon liburu batean, saltzeatzen be bai,
Eta justo errezeta hau behar nuen ez da izan, da esan nuen, bilu, Jose Juan Castilloek aber nola prestatzen duen. Ba, egia da liburu hortan, ia errezeta guztiak 3-4 berzio dauzkate. Ah, bai? Sapoa Amerikarrera, lehenera, Sapoa Amerikarrera, bigarrenera, eta olakoak 3-4. Berez da olako entziklopedia bat izango da. Baina, ez da bere errezetak, baizik eta berak bildu ditxun errezeta desberdinak, bai, ez? ero berak, egia da lehen sukaldari, errezeta asko jakiten zituzten. Eta, baina zen, betiko klasikoak. Eta horiek prestatzeko, zeuskaten, jatetxean indako 3-4 era ezberdinak, prestatzen ditu. Eta tartean, dauzka 5 errezeta ero 6... Zerenak. Zerenak? Igelenankak. Igelankak. Probatu dituzu zein igelenankak? Ez dut inoiz probau? Ez da gauza bat esango nagoena, nagoen probauko, baina ez da probau? Itu? Bueno, Ekarriko zu? Nahi zu? Nahi dut, bai, zagatxik ez. Apuntau zerrendara eta... Txorienen egia da, igelankak 2 aldizero egin izan ditugula, eta beste errezeta batekin atorkizue, eta... Nik hor, errezetetan eta ikusiot, argazkisetan ikusiot, eta esposo ezagutzen ematen daulako kokotxak. Holan, bai, formiana da kokotxana. Bai, aragi zuri bat oiaskoa bai ematen du. Bai. Ea nik, hau... Bakizu horrek gauza bitxixak eta dienian. Bai. Danak ez da, bai, oiaskoan sapori dauka. Hori, zeinan kokodriloarekin. Kokodriloa esate dizute. Dala, oiaskoan saporia. Niri iritsi zitzaidan. Oiaskoan saporia, sapoaren testura, eta azkenean zan, zerbait erdi purdikoa biak... Etxatzen guztau. Ez tidankon broma... Bueno, baina igelankak bai. Igelankak bai. Bueno, hauek, hemen, zuritzen, lan haukadanez tomatea, eta botako dut hor, eta tomatea bihar mitartean, erregosten jongo da. Bai, tomatia badaukazu bi modutatakoa. Jarri dute konserbakoa, freskoa baitu, freskoak erabiltzen ditut, eta gero tomate konzentratua ere botako diot, ze hauek, azkenean, hauek ez diate zapore gehiagi emango, eta horretik, kontzentratua gaina hor, murriztua ura gabe, eta... Bai, azkenean da tomate kontzentratua da, tomate saltxa, baina ura lurruntzen danean. Orduan, balixo dau, 5 aldiz. Hau da, koiarakada bat, tomate kontzentratu, da, 5 koiarakada, tomate saltxa. Orduan horrekin bebai jolastu dira. Azkenean ematen dutza sapore askoz be sakonau bat, ez? Holan intentsitatea eta ematen dutza, eta asko erabiltzen da gizatuetan. Gizatuetan, arrozetan nik bebai asko erabiltzen dut. Ze arroza bat eitzen dozunean adibidez, botatzen zu olako bat, eta ja horrekin ematen dutza tomatean saporia lehor geratzen da, eta gero ja ez dozu jolastu dira, botatzen dutzasun arduakin edo saldakin orduan. Bai, ni tomate kontzentratu gustatzen galt, baina saltzen dabe 2 modu desberdinetan. Bat, olako ontzitxotan, eta beste bat, olako odixetan. Hortzetako pasta bezala. Luzetan. Orduan, nik horrek nahi xau ditut, zeta poia ekartzen dabe, eta erabili eta gero gordina. Eta gordina daizeke oso ondo, potuetan eta saltza itxustenak, horrek zabaldu itxe itxuzu, erabili, eta gero naiz eta ondo itxi, gero, segitxuan, estropeatzen dira. Erabilin behar dira. Oie, komeni da erabiltza, bestalen barritxuzuna, film transparentiak. Bai, baina naiz eta filmakin beba ibili, ez di ondo kontserbatzen, beraz. Bai, bestiak erosu hauak dira. Juleni, gure behintzalankidei, potoko hori bestia, aspikinako eta erabiltzea erojatia, orduan, ari komeni hori erabiltzea. Ni bota diot hemen, tomate konzentratua, eta oinarki, irina, eta hemen ere berdina, beti esaten du batzuk, ogia erabiltzen dute, beste batzuk arroza erabiltzen dute, arrain sopan bete arroza askotan, eta seguru errezeta baino aurkitu duzula, olako beste loditzaile batekin. Nik, irinai hartuta diot puntua, eta irinzalean naiz, bagizu. Orduan, bukatzen, eta ingo duan arain. Azkena, eta hor, ja, hori, bitu zen marmela, kompota iten da, no? Honek itzen da, oia, zaratia, usaina, plo-plo, koloria, bitu? Plo-plo. Esan dakoa, saltza pixka loditxoa nahi dugu, Bai. Ez dugu nahi olako fin-fina izatea. Eta gero, honi bota bitzazu, ardua eta patxarra. Patxarra, bai ero, ardo gabe, Amerikar saltza bat inalda. Bai. Bai, ardo gabe, bai. Bitu, nik alderantzezik, ardo zurixa beti, eta patxarra aukitzen botetxien ondo, baina noixian, batzutan ez duten ez aukitzen, batzutan ez. Arrain sopiak eta Amerikar saltza, mintzat Amerikar saltzak nahi eta nahi ez aukitzen, eta badauka gainera usai hori, berezi hori. Hau, patxarra. Den ez dut erabiliko. Erdia orain,
eta beste erdia gero erabiliko dut erateko. Beste erdia gero... Gero beste erdia otarrainskak, eta hau gure sapoa, pixkat, flambeatzeko. Azkenean ardua da, kasunetan patxarra, edarixak die, baina aromatizatzeko eta erabiltzen die. Orduan, hortan bebai jendeak, galdera asko dauzka, ez? Dana lurruntzen da, ze ardo erabili, ardo ona, ardo txarra, batzuk esaten daue, ez? Kosinatzeko erabili da ardorik merkiena. Beste batzuk esaten daue, ez tozu kosina hubier, edango ezinun ardo batekin. Hau da, zuko lan, kartoizko ontzixetan eta saltze itxusten horrek arduekin. Horrekin esko zinau, horko edantzi bat espazinun edango, hori zirabili. Erabili alda, baina, badaude nahi desan, ardoa kosinatzeko prezioz ez daudena gaizki, ardo txuri bat ondo dauena 2 euro batik erosi aldozu. Bai. 2 euro, eta, ez duzu botella oso gota behar. Azkenean horren erdia erabili aldozu eta beste erdia eran, ero erabili beste egun batean, beste errezeta batean, ez? Orduan, nik uste dut ez dala garestia, bestea dira, zema, sentimoak horrek... Bai, sentimoak. Eta nik betzen daude bai, gaur gu hemen gainera txorienen lanien gabizelako, baina igual etxien itxen dozue, ez? Kosinatzen dozue, eta bitartien, holan kopatxo batetan, edo orduan horretarako, aukeratzen bozue ardo bat ondo egoten dana, zuendako, batez ere asko zu hobeto. Errezetien dako, ondo, baina zuendako, bai. Hobeto. Bueno, hemen, orain, arrain saldarekin busti. Bai. Eta honek, 20 minutu behar du hemen, plop, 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 plop. Plop, plop, bai. Gero, birrindu ingo dugu, aiba! Xe astu jatzu. Mumbre buruek, bota josuz? Ja, bai. Dara toki berdina goaz, Venga. Bueno, aurrak etzazue hau etxean egin. In behar dana da, dena errego zior. Ni, karo, norbait edeikan izitza eman zigar, taguzer. Eta zuk, buruko hautzak berriz. Bai jo, hau da, honek ematen dio, Amerikar saltzeri, zapore guztia. Patxarra eta zainitzen patxarra gora, eta patxarra igo intzait gora, azkenean niri. Eta patxarra, bai, baina hau bai. Eta gero garrantzitsua, honek, 20 minutu irakinda ero, birrindu, eta nahi ez, iragazin behar da. Ongo. Pasau dira 20 minutuak, eta hemen saltza ondo birrintzen, eta nik egia da, arrain soparako, eta Amerikar saltzareko beti, lehen besti iragazkia jarri zuen, baina hau txinoa gustatzen zait, pixkat lodixaua, fin egia ez. Hau da txinoa? Hau da txinoa. Betzen hori zala, bueltak ematen zinuna. Hori da pureak egiteko, hau da txinotarran txapel bada. Antzinako txinat, hortik zetorren. Beitu. Honi deitzen zaio txinoa. Lagunduko zut, horrekin? Nik uste dut, moldatuko garetela. Bai. Zuk txinoa batu dira zu, berri ez egiten dian. Txinoa bakarrik. Txoine? Bai. Bai, da, galdera batzuk eixaue. Gaina horre, lurruntzean, falta izango zerbait kontatzea, ez? Ez, eta, jendeak bai esaten dau, normalian, sukaldaritzen eta ez dau arau hola nahundirik, baina gero esaten dau, ze aragirako ardo beltza eta arrainerako ardo zurixa? Normalean, aragiarekin zurixa eta beltza erabili alda, eta bai da, ez da arau bat idatzitakoa dana, arrainakin finagoa dialako eta zapore gutxi hau, zuriak erabiltzen dira, beltza ez. Baina badaude, arraiak, nik badaukat ez dakit ingenuen hemen, errezeta bat lupia, holako ardogorri saltza batekin. Eta oso guztua. Eta ziburen oso ondo zabela. Bai. Azkenean bebai, koloriak eta bebai itxen dauz, zaporian bebai, baina koloriak bebai itxen dauz. Azkenean, ardo zuri oso fuerte batzuk badauz, eta ardo beltz oso leunak bebai badauz, ez? Badaur, nik gustatzen gaten bidixo bat, pila gustatzen gaten bidixo bat dau, Logroñon Laurel kalian, eta hor joeten die jendia izapi batekin begixak estaltzen, eta galdetze dutzi, emate dutzi bi ardo, eta esatutzi hau da txurila edo beltza. Eta jendia, etzak ixen. Osa, igual ematotzei da txurila eta esaten zen, hau beltza da alderantziz, ez? Eta nik etxetik pentsatzen naren honek, ez dakixe, zebez. Ez da inerreza, Baina ez da inerreza, ze badauz, ardo txuri batzuk, hori,
ardo beltzez mosorrotu leikela, bai. eta alderantziz be bai. Eta gainera temperatura. Zuri ardo bat hotza ataratzen baizute, Patri? Bai, ez dakizu Ez dakizu ataratzen izuten tetabrikekoa, urtekoa, ondua, ero olako reserva hundi bat ekarri Geroz eta hotza ba, hori zaten da, ez? Ardua txarra danean, sartu eskaiura eta... Horako menuko jatetxe askotan joten zara eta ateratzen izute ardo hotz-hotzotza eta gaina beru egiten du da. Erki sartzen da. Eta, bueno, izu. Bueno, sapoa, ingo du ezur da guzti, Bai, baitu. Eta hala ere, lehen esan duguna, behitu, ezurra da hau bakarrik. Aldamenetara ez dauka inungo ezurrik. Orduan, haragi bat olan garbia nahi baduzue, sapoa. Eta gero zaten da, zenbat ardo bota, edo zenbat purtsu hori errezetan arabera bebai izeten da, baina, bueno, errezetan arabera. Eta gero denboran arabera. Eta lurruntzen utzi, eta, bueno, hor badago. Denboran arabera, azkenean, gisatu bat izaten bada, ardoko purua bebai igozeik ez, azkenean, ardua lurrunduko da denboriakin. Bai, hoxe. Eta garrantzitsua nik uste dut hori, ardoa, bestentzien azido puntu ez, baduzu lurruntzen niretzako, nik inoiz presaka bota eta lurrundu ez ondo, eta ero, azido puntua ero saltza daukatela, sentsazio hori geratzen zen. Bueno, gatza, otarraizkei ere gatza, eta egia esan, hemen, sapoa imar du Amerikarrera, baina ematen du, otarraizkak Amerikarrera imar ditugula, desente gehiago ditu. Hemen, horako lapiko zabal bat behar dugu. Eta bero, Zuk etxean normalian kosinatzen duzu arduakin edo etzara oso salia edo... Ardua bai, beti dauke. Bai, beltza ero, segun zer, baina saltza kontua egiten baditut, beti botatzen diot ardun bat. Untxiari oiaskua ida holan txuriak, txerrikiari bai. Txuriak, eta bestela, haragi gorrikin da beti beltza. Salma sail batzuk itxeko, haragi bola batzuk, hori arrainakin bebai, edo zein saltza itxeko, bai, ni bebai. Zuek esan arduaekin zein da zuen errezetan, bueno, gustokuena da, txoriene abildua eitb.eusera idatzi, eta irakurrikotzu dugu. Nik Finlandian asko kosinatzen daben, han ere nintzen Erasmus gisa, eta han asko kosinatzen zen, baina alkola eta etzabien supermerkatutan saltzen. Han estatuak kontrolatzen dago alkolan asuntua, eta orduan daukie olako denda berezi batzuk, alko izenekuak. Bai? Eta han erosten gauen, zauen ardorik merkiena, eta gu, bueno, kontu zorrekin. Eta ikasle batzuk izan da, unibertsitate guak Finlandian, imagina euseike, diru kontuz be, ez gabizela oso ondo. Eta Finlandian garesti izan. Eta Finlandian oso garesti izan dana, orduan, ondiokan gogoratzen naz, Txileko ardo botia bat hartzen ginen esan merkiena, eta hori bai, ezin zinula dan, ze isa ospina zan. Osa hori izan txarra, baina, bueno, horrekin kosinatzen gauen, da horrekin ibiltzen ginen. Ni lagun bat, bueno, garai bat euken lan ingen duela, hemen xuberoa lan egiten duenen, eta hor, geneuzkan lagun katalanak, eta hauek dirua, ustu, eta pixua ordaintzeko, eta hoxe. Eta arek egiten zuten, horako patxar bat, edo zein, erosten zuten, udarena, patxarana, edo zer, eta isosgailu sartzen zuten goizean. Gero gauean atara lanetik, hotzotza hori eran egiten zuten, ez zeukan ezen zaporerik, eta zaten, guia parrandarako listo gaude. Niko sinatzeko nabien esaten, ez? Poteuan poeteko, ez? Poteuan atera inbar da, eta hernan zerbait jartu. Bueno, bixi, lehenengo alde batetik, sapoa gorrituko dut, eta gero buelta ematen diodanean, otarraizka botako ditut, eta patxarra. Patxarra hori. Flanbeatuko dugu, oin bigarren aldian hori da, flanbeatuko dugu, eta gero ja lurruntzen zaigunean dana, Amerikar saltza. Ez duan abain, gatzez eta probatu. Eta beti esaten duena, naiz eta gatza ja botata izan, probatu. Zelan dau? Oso. Bai. Oso. Ordan, bota imardio gatza. Ala. Hori dute. Claro, beraiek ez dute probatu, Patri. Ez jakintasunetik kritikatzea oso erreza. Ontxe, hainbeste gatz bota dosunez, nik probaukot. Etxan, oin irekin barra, irekin arte, etxan. Irekin aldio, lasai. Baina gaina nahi ta indut, holan etxera eramango du gehiago, nidak ian batek ez du nahiko, gero. Sobra bingo da, ez? Bai, zero, sobrauko da, bai, izango txunik, sobrauko da. Sobraukot hemen, horrek ez padagura, Patri, zuk disimulatu eta esan, supergazi da, Vale, zangot. Bai,
Etxe honetan bakizu, dana, ero gazia, ero pikantea. Etxea zerbait eramatea nahi baduzu. Ze kontuak, Ja, Paulike, ondiokan ez? Bai, oin bai. Oin bai. Ez esan gazia dola, Joe. Bakizu hau itxasuan, igeri itxen dozula da holan, flota itxen dozula zera da, itxaso... Itxaso, hildako itxaso hori. Bai, zera, exageratua. Bai? Ez, broma da. Broma da, puntuan dau. Bota, purla gehiago igual. Buah, bai, supergazi dau! Buah, bai! Puntuan dau. Beitu, Bai, ni baina gora puntuan ontxe. Lasai. Gaina, bakitzu, flanbeatzen dozunean, lurruntzen dela, bakarrik 125. 175 hemen... Hori esate dau teoriak. Esate dau teoriak, zuk, ardo bat botatzen botzazu gixatu batei, eta hori, zu motelean aukitzen bozu 2 orduz, hor augiko zu 185 lurrunduta. Gero, aukitzen bozu... adibidez, ordu erditxo edo, augiko zu, 110 eta 150 artean lurrunduta. Bai, Bai, beraz... Hainbeste behar du, lurruntzen. Bai, behar du. Orduan, ez dakit zure lagun katalanek erakutzi zotzu, nolan perrandan joeteko, baina... puntuen dau. Bueno, puntuan ez dakit, baina, hemen daukazue, klasiko handi bat, orain, Alexander jungo da momentu baten perresil pixka bategana, honek 5 minutuko irekin aldi bat hemen emango du, eta ero gozatzea besterik ez du izango hemen. Gure baratzeko perresila, horrek 5 minutuz irakin du, eta hoxia, platerean atera, eta dastatze besterik ez egu geratzen. Eta hemen esan dakoa, behitu horri, orain botatze izkiozu txirla batzu. Otarrainzka zati batzuk, arrautza egozia eta arraizopa, beste egun baterako. Espotzazu botatzen be, nik aprobetxeko saltza hori gero nire bigarren errestarako, Horti doa bigarren errestarako? Horti da, bai, hau da, errestar tradizionala da 2.0 moldak, eta orduan, nik egin binauen saltza amerikarra da ekarri ditut osagaiak eta, baina, eskinun ikusten beta gero komentatzenan zentzua berriz itxeko, orduan zuri aprobetxeko da, holan motz-motzain got, eta horrekin ingo. Bale, bitu, perresila. Beldur gabe. Eskuzabal. Beti. Perresillakin ez da inoz, ez duzu inoz faiatuko. Eta baina, jendea guztu perresilla dela bakarreko rapaintzeko erabiltzen den zerbait politia gainetik ez. Perresillak zaporea ematen du, Hori ez azte. Oso zapore... ez dakit. Berea, perresillana. Eta, bat bakoitzan dako, Patricia. Venga, vale. Eta otarrenxak zen babako izan dako? Lau. Gutxienez bai. Bota. Hemen neukan hori erdian da... Años. Zu beste plater batan ataratzia, ez? Ez. Zua ondo, ez? Eta, gaur egun nik uste jatetxen da handia errezeta hau ez tala ikusten. Baina sasoi batean, Amerikar erara... Saben oso, badakizu dauela liburu bat gainera, Bilboko kasetarixa da Ana Vega, Bizkaienek, idatzi zauen, eta deitzen da, liburuan izena da, Kozina Viejuna. Eta iten da bolako errezetak, estienak eta asko eramaten orduan, otarraizkeen koktela, hau holan horrek eta olako errezeta oso... Itxaski koktela edo ez da. Olako errezeta tradizionalak, eta bat eitzen da, itxasapuekin, eta ni, pila bat arritu zoztanak, eta neramak ez da duztan lehen, pila bat itxen zarata, zan itxasapo langostatua edo holan koloria piperautzakin eta holan formie emoten hori txorienen jaion egin zuen eta? ematen du bitxia eta dauka itxura langosta baten itxura hartzen du azkenean hemen daukazue gure itxasapoa Amerikar erara otarrainzkekin. Arzakek bat zeukan bat, baita holan, esan holan, bere jatetxekoa ez, baina egin zuen, irugiarraekin bilduta. Itxasapoa? Itxasapoa irugiarraekin bilduta,
eta ona, berezia, eta puntazo bat. Holan be bai, laban barik. Betikoa. Oso xamurra dau. Oso goxua. Klasikoa beti ondira ondo potre. Benetan bai, horregatxe biragatu di klasikoak. Bai. Zuzein bat digu sortuan, klasiko honen 2.0 berzioa. Ba, betxu nik agertu diot, itxasapua, otarrainxkak, eta inbitxut brotxeta batzuk, zure saltzekin. Ontxe momentutxo baten ikusi, hemen txea euskat, osagaiak prest. Berzia berko duzu? Gordi da zua, ez da, hemen ez da, ez botatzen. Bota txorien ez du botatzen hemen, ez zer. Betxu. Hau hemendik, hau, supergazi dagoela etxera eraman beharko dut, pena bat, bai, nire bikoteak eta gatza izango du, zeruetatik. Eta hau hemen nire eskura ba espada. Haitu, txorienera etorri dintzen nian, esatu zutan bikoteak gaur, taperra eramen bizulan baskaltzeko zeo zedanik, han, danetatik dau. Ez dauka zetan, eta gero hasi izan taldekideak eta taperrak bai ekartzen. Bai, batek bereziki. Bai, ez da, eta orduan, esaten zuten, adibidez, bikotea bat gauze inbiozu etxorienen, berako lan erabakitzen dau, ze afaldu, eta ze baskaldu urrengo egunean, edo, eta zaldu, eski, ja, ez tozti usten ez da sobratzen ez. Bat 80 eta pixatze ditu 60 kilo, gixajo holan da. Bai, zera. Ezurreta sala. Gara, hemendik ez da ezer sobran. Dana jaten dute. Bueno, ointxe, ibiok bigarren errezetia. Eta bigarren errezetia izango da, zigorrekin dauen, itxasapo amerikarran moldaketa txiki bat. Eta nik inbiotena da, itxasapo hartu eta otarrainxkak, eta horrekin brotxeta batzukin. Errezeta, bueno, kantaukotzu, baina tita baten ikutzut. Baina da gehien bat zuri kantuan entzutearen. Ontxe kontaukotzut. Ai, ama euri egin behar du. Brotxeta batzuk ingo usotz luze batzutan itxasapo satixak eta otarrainxak sartuz, hori plantxan kosinatuko eta saltza amerikarrakin zerbitzatuko. Eta bitartian bebai, ingo porrua satitxu eta erregosi holan gainetik jarteko apur bat. Kurruskari egoteko edo, kontrastetxo bat izeteko. Eta bebai, denbora apur bat irabazteko. Jenteak esango delako hor bestaldean, horrek kobratu egiten dute, lan inbarko dute, ez? Zein biko da, zerbait inbarko da, Hau gero plantxa nahi duzu egitea, ez, Patxi? Bai, hori da. Patxi! Patxi! Haupa, Patxi! Bueno, aurkitzen dizuen nire lagun txaie berdina, bera da, Patxi... Patxizia Viteli. Viteli, ez. Patxizia Alonso. Bitxori. Eta, bueno... Zuzenekoaren kontua, nik uste du patxarra ez dela erabalurrundu, Patrik arrazoi eukingo azkenean, deuneko 75 gora igutzen ari zait. Baina, bueno, porru frigitu garbi batek hori dena konpontzen du. Eta oin hortara gatoz hitzeiteaz, segun nola kosinatzen dugun errezeta bat, ez da berdina, errezeta hau, saltzarekin hemen, eta gero ogia eta hor busti eta ondo, ero, guk ingo moin brotxeta batean, pixkat plantxan egin da garbi, eta ero saltza pixkat lagungarri moduan, ez? Estan ez berdina, arrautza bat jatia, egositxa, plantxan, frikituta, bexamelakin olan gero laban, azkenian, osagaixa, naiz eta osasuntxua izan, gero prestakutzan arabera bebai, gorputza itxotza eragin bat edo beste bat. Ni horre, kontatu izan du behin baino gehiagotan, urtebete 2010an dietista batekin egon nintzen, eta, arekin gehien bat ikasi nuena da, jaten nuen ia lehengo berdina, baina karbi jaten. Eta gauzak modu batera prestatu, beste batera prestatu asko aldatzen dela. Eta kaloriak eta gehitu kendu egin aldiela. Orduan, errezeta osagai berdinak, segun nola kosinatzen duzun, emango dira, baina batzutan kaloria batzuk, ez dakit, ez digula askorik gehitzen ematen, ez? Egia da, txuleta bat ez dudala uretan egosita jango. Bai. Ze txuleta hori ni plantxan egiten badu ez da hor, gero legunean egon ginen hitz egiten, ez? Geruza bat irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik pasat txuleta bat ez du pasatuko. Horre bai emango dit pila, zeko ipea zurgatzen du. Baina txuleta bat plantxan ingo dut. Ez dut ingo egosita. Baina egia da, gauza batzuk egosita jaten baditu gero, agian, ez da plantxan jatea bezala, eta inoz aipatu duguna, erabilizazue, olako flip-flip horietako bat, olako pulverizadorak, olia botatzeko etxian izateko,
Bai, askoz berosu hauak dira. Olio gutxiago, benetan gastatuko duzue askoz gutxiago, eta horre badauz batzuk, holan saltzen da bezenak, baina besteetan, ontzi xaukitza etxian, eta olako bat ontzi horretara gota, eta horrekin egin, Horrek, nire amamak eta horrek erabiltzen daue urakin, ondartzan eta botatzeko, horrek. Niko jekuten ez, loraren detara. Loraren detara saltzen dituzten hauek, lorai botateko ura, ero denalakoa, olakoak erosten ditut, eta dauzkat, olioa ni normalean kosinatzeko erabiltzen duana, iten duana olio bat, baratxuri buru bat, erditik moztua, salda guzti, usten dutan zu ertainean ordu erdizero baratxuri zapore hartzeko, gero, hotza dauenean, noski, hori, ontzi horretara botatzen dut, eta ontzi hori erabiltzen dut, arraia, aragia, oiaskoa, edo zer plantxan egiteko garaia. Botatzen dut, eta fla, baratxuri zapore ematen dit, eta ondo dago. Eta hori asko erabiltzen dute, Etxebarri jatetxean, Bitorra Urgintonizek, berak olioa eta ematekoan txingarretan egiten duen guztiari, dana dauzka horoko, hanik hasi nolako, Beitu. Fliflia. Fliflia. Betiko fliflia. Hori da, betiko fliflia. Beitu, iten dutena itxasapuekin, da erdiko ezurra kendu, eta aldameneko xolomuekin egin dutena da, olako lauki txikitxotan ebaki. Eta honek gero saltzuko ditugu olako sotz baten. Eta otarrenxekin ingu berdina. Azkenien ideia izango zen, sartzia, ikarriko ez da zue gurrezko koiara bat mugitzeko. Gurrezkoa, silikon asko silikon asko balixo jaku. Orduan izango zen otarrenxka bat eta itxasapo zati bat. Eta holan joango gara, gutxinaka itzen. Eta hau nik ikusi dut Gabonetako erresta askondako eta eta arraindegi batzutan holan saltzen da beia enjakuak. Eta baraskisekin igual kuyatxo batekin, txerri tomate batekin, holako gauza askokin Eta da juten mazete, supermerkatutan daude, brotxetaia daude inda, daneti daude txerrikiana, baraski ezberdinak, indio jarrarekin, oiaskuarekin, arrai ezberdinak. Eta etxian ez dago kostatzen ez ebez, ikusten duzue, bakarri da arraina garbitzia eta otarreixa garbitzia, eta geroia, sotza juetia osatzen, eta ez da ezabe kostatzen da, askoz merkiagoa zuk etxien itxen baduzu. Eta eta lehen esaten nahi ginenakin, berdina da, fruta jateko garaian. Erraxagoa da beti hartuta sukuan olako laranja bat eratea eta oso komodua eta goxua da. Baina, guk fruta jaten dugunean zuntzaketan egitu pixkat, ez? Eta zuntzoiek eta nundi lortzen ditu, fruta bera janda, ez? Berdina da, sagarra zurituta, ero ez? Eta hor, ezberdina, asko nabaritzen da, batetik bestera. Eta, holan, gauza pila batekin. Segun nola jaten duen? Beitu, niri, gai saldatu biotela, baina askoz be gutxi hau, gu pertsona garen ez etxian, bi bakarrik, askoz be gutxi hau tardatzen dut platerak eta eskua soan garbitzen. Garbigailuan sartzen baino. Osea, adibidez, guk adibidez ez daukaulako, Eta baina bi pertsona gara orduan, ez dugu hainbeste zikintzen, eta normalian izanten da sartagin bat edo kasola bat, bi plater, bi sardeska, bi edalontzi, da gutxi izeten da. Orduan, guk Niraman etxeko garbigailua bizida erregina da bezala. Are Gabonetan bagarri egiten dula. Urte guztian egoten dan. Eunian. Gabonetan irikitzen duzu eta han ezakizu zera aurkituko duzu. Urte guztian ez da iriki. Horrek zurremak ikuke dago igual nire etxeko labak bezala. Han aukiko dago danetatik sartuta edo. Ez da, baina garbi dauka eta Gabonetan erabiltzen du eta zer gutxi ez. Guk brotxeta hauek egin da, ero? Prantzan ikia beste. Hori da, ingotzut behitu erakutzikotzut bat, eta gero ingo bestia da hasiko gara horrekin. Eta hemen, tartean sartu elko benituzke, barazki gana izan ezkero baita, ez? Piperreak, gero. Hartuko eta sartuko lehengo, otarrenxka, zati bat, holan, erdeixan. Gero, itxasapo bat. Otarrenxka bat, eta hemen, gurosun geruza danak aldozu sartu. Eta hor, Patri, aukera egongo zan aurrena zapotik astia eta ero otarrenxka bigarrena? Behitu, ontxe. Bai. Zeba, naixo dozu lan edo? Zirikatzearen pixka. Segitxun gatuz. Behitu zelako sarata politia, hemen txaukau... Sukaldeko sarata, liburuan... Ezin sarata ikzuk, por si acaso. Baina podcast bat egin alda, sukaldeko sarata. Eta ez, baina badaude sarata pilo bat, hiela oso sukaldekoak, oskailua iztean, aluminio papera mostean. Bai. Zerbait erregosten, plantxan... Arrasoi dana dukatzu. Hemen oinarri bezala zure
saltxa amerikarra jarriko. Eta... Maialen, arrain soparik ez dagoela, Bai, dana No, gaztau bikatillo bakarrik hartu bai, dana gaztau dugu. Beitxu. Eta hemen dauko gure brotxetatxuak ikusi zelako gozuak geratu dien, Guretako, bueno, hau argazkirako, eta gero, bat, guretzako lan. Ez da hobeto bat argazkirako eta bi guretzako? Zuketanik elkar banatu ingo. Vale. Eta porruak, ez? Gero botakotzat igual, hau, apurtxo bat olan gainetik bai. Baina benetan ez dago arrain soparik ezer, Ez, bueno, baina, jatetxe batzutan eta ataratzen daue olako urrupa, moruen olan txupito batzuk. Horrekin bai, bitu. Bueno, txoin, botako ukorru apurtxo bat. Zuk ez da izuzen bajaten duten nire etxean? Bueno, ja, denboraz, igual apurtxo txartu goiaz, Itxago dut atzetea datozenak. Bitu. Perrexi jakin bukatuko, aguretako, perrexiaz botatzeko, eta hone die gure itxasapo eta otarraizka brotxetak. Esporitxak, Bueno. Gastatzi bakar falta da. Haiene. Haiene, txoriene. Eta hori nola ingo dugu, alde batean. Zatara, behitu. Behitu, nik, behitu, hola hartuko dut. Nik bai, holan, itxasa papurtxo bat. Eta ona. Saltza horrekin, dana ondo. Eta hau, bueno, geratzen gara bukatzen, zigorren arrain sopa bai bukatuko udana, eta pixer gauz. Eta, no? Gero arte. Agur.